Eibar futbol taldeko jokalariak denen ahotan dabiltza, eta orain behar bada inoiz baino gehiago, larun batean Real Madrileko izarren distira itzaltzen saiatuko baitira. Gaur, armagintzaren museoan izan dira, eta baita Lierni Agirrezabala ere. Talde bereze izan da ez, azkenean, bueno, bakigu nik hemen ja zazpigarren urtea dago, eta bueno, inoiz etorri gabe ona, eta bueno, azkenean olako gauza eta historia jakitea behar ondo da guretzat ez. Berritarra zara, Ibarkoa zara, inoiz ona etorri gabe zonden edo? Baina inoiz etorri ona, behitio, eta ezakite, ja zazpio, oia sortzi urtean amatzonek martxan, eta ondiokan ez etorri, oseak, Ibartar bezala, gaizki, gaizki. Eneko zer nahiago, zelaian entrenatzen egon edo, bueno, aize pixka bat hartzeko musora etorri. Segun eta zelakoa den entrenamentua. Adi egontzarete bai? Bueno, saiatu geha. Ikusi dut, eh? Hoi da, saiatu geha, baina, bueno, zehote ikastea beti eta atentu egon gana, ba, gutxinez, ba, zehote errekin gatu geha. Zuek erabiltzen dituzten armak zeintzuk dira futbolari dagokionez? Puf, armak ez da, eta guk, bain, gauden kategorien ikusita, ba, bestek baino aldan gehien korri, ostiko gehien eman, egia esan, ba, kalidadez, ba, igual, okertxio gaude, baino gu gure ilusiokin, gure gogokin da gure lanakin, ba, horri kontra inai diu. Bera da, bil momentu gure armarik finena bera dili izaten, ez dakit. Mikel bera ez da. Hori ba. Dazkagunak, ez dira asko, baino behintzak dazkagun armoiek ba, estrimitu ite ditugu eta bueno, aldan einean ba, partida honen atera. Elburua bagi usein den aurten, lehenengo mailan geratzea, osea, gara elburua lortzen dugunez. Horein arte ondo zabiltzaten? Horrengoz bai, baina, bueno, adur luzea da eta bakigu bide luzea dela eta behar nolan bukatzen denez. Armarik egin bilide zuen inoiz esku artean? Ez. Eta iztari izan dako edo, ez zara ez. Ez, eta nahi dez, egi esan ba, ikusteko igual, o pelikulatan soinue entzuteko, baino ez. Bueno, nire txian urasua, bueno, aitata nire aitzitxabe bai, bueno, iztaiak izan dira, eta beti izan dut, bueno, polakoak ez, baino han eskopetak eta beti izan ditut etxian, handare eta eza saliak dira, oseak. Zaztu? Ni ez, gutxi, oso gutxi. Artengo denboraldia nola doa? Ni guztu nahiko ondo, kompetitiboak izan gara Barsan kontrak enduta beste partio guztietan, da nik uste hori da eskatzen jakuna. Ez da, inor konturatu erekin, gaur Eibarko kolorekin atorrela. Bai, ba. Nire ez konturatu, baina bueno. Ez, ba, bueno. Gu animatzea atorizada, zek ezkerrik asko. Gainera, Eibartarra baita.